Benetan, irratira joan behar duzu katiloa jasotzera. Zergatik ez? Etxera bidaliko dizute, Zertarako ibili behar dugu hemen bueltaka. Baina nik irratia ezagutu nahi dut barrutik. Mikrofonoak ikusi, esatariak... Ze lotxa. Realeko jokalariak ikustera joateko beti zaude prest. Eta irratira etortzeko ez? Ez konparatu. Hemen itxarongo dizut. Ados. Azkarre, Lanera itzuli behar dugu? Bai. Bazai? Kaixo, Beñat ezta? Bai, ni naiz. Ba, zorionak, hementxe duzu katilua. Mil esker. Katilua gustatzea espero dugu. Eskerrik asko zuri. Barkatu? Bai? Asko eskatzea ez bada... Estudioa erakutsiko didazu? Bai, noski, etorri, saioa egiten ari gara, baina minutu batean erakutsiko dizut. Aizue, hause da Beñat, gaurko irabazlea. Apa, kaixo. Iepa, Beñat. Pozik ez da? Katilu berezia da hori, Bai, mil esker. Ba, hause da gure estudioa, zer iruditzen zaizu? Uste nuen handiagoa izango zela. Denek gauza bera esaten dute. Bakoitzak bere mikrofonoa dauka eta Julenek ondoan duen maitik kontrolatzen dut dena. Barkatu baina bestia bukatzen ari da, hitz egiten hasi behar dugu. Itxaron, Julen, utzi Beñati entzuleak agurtzen. Ados, jarri hor. Entzuleok, hau da sorpresa. Estudiora etorri da gaurko lehiaketako irabazlea, kaixo Beñat. Kaixo denoi! Beñat, aprobetxatu momentua, bidali mezu bat norbaiti. Eba. Besarkada bat nire anaiari. Autoan entzuten ari da. Nola du izena? Eki. Eki! Besarkada bat, Eki! Hau da tipoa.